Bi lagun izango diegu sartzeko urrengo gonbidatuak aita alabak dira eta elkarrekin zurezko jolasak sortzen dituzte familia osoak parte hartzeko espazioak sortuz eta emozioak eta oroitzapenak partekatuak sortuz. Biba, Luis eta Aiora. Kaixo, atxaldeon, eseri lasai. Bira, Luis, zure esku proiektua duzue zuek esku artean. Nola sortu zen zure esku proiektua? Ja, duela urte piloa, Google eskola mailan egiten duzen topaketak, herrikiloen topaketak. Eta, karo, beti behar dina, ni ezen nintzen bururi bueltak emoten, eta zan, zer egongo ete da, hemendik kanpora. Eta horren hasi ginen, zintzen Euskal Herriko aspaldiko jolasak eta bar, purtsu bete ikusten zer dauen, hor bat zegoen liburu bat, Juegos infantiles de Baskonia, eta horre barianderan ekidatztako eta bar, eta hori irakurtzen. Eta gero horretaz apartea zintzen ja estatuko beste probintzia batzutan ea zer daben ikusten. Eta orduen, ikusi eta norberak sortu, egin fabrikatu. Eta holan hasi zan aprobete, asumetua. Bai, oraintxe irudiak ikusten ditugu, Aiora, egurrezkoak dira egiten dituzuen jolasak, ez da zuek egiten dituzue hauek? Bai, danak. Etxien eta familizen artien. Dau nire amabe bai daue barruen, orduen adibidez, igual nik emoten dut ideia bat, gero nire aitake landu, eta nire amabe bai pintxeu eta hola, orduen danon artien eitzen gudana. Benetan harrigarria da, ze gero ikusiko ditugu pare bat, sartuko dira, eta benetan ikaragarria da egiten duzuen lana. Luis, pantailari gabeko jokoak dira hauek? Ze balio transmititu nahi duzu horren bitartez? Desentxufatuek, gaur egun gauz era digital batean esaten dana, eta ondo dau, baina egia da gaur egun be, hori retroa modan dagoela. Orden, nire helburu eda apurtxuet, antxinekoa ez iztea hor apurtxuet baztertute, baizik eta gogoraztea. Adibezen, nagusik eta hori umetako oroitzapenak eta gogoraztea. Orden, horretan gabiz. Bai, adineko jendea, baina Aiora, aurrak ere ikusiko dozen dituzten, ez da? Zuen jolasekin jolasten? Eta zer ikusten zaie, gustora aritzen dira? Bai, azkenien ez da bakarrik ume txikizek edo nagusizek jolasteko. Zeu zer da, familize guztize batera horregoteko jolasten orduen dana dauzpozik. Eta nik ikusten ez, gaur egun arrara da ume bate gusture egotie tablet bat barik, baina hemen dana dauzpozik. Orduen, gube gustora. Luis, garai bateko joku tradizionalak ekartzen dituzu, Zergatik da garrantzitsua memoria hori berreskuratzea eta transmititzea? Hori da, esan dugune, hemengo gizarti beti duki gure ondokoi asaltzea, hemengo iturek eta bar. Orden, hori apurtxo bete gaur egun galtzen dela ikusten gabiz, ikusten da, ez da. Orden, gu baserriko ikizen da, nahi izan dugu apurtxo bet, bantzineko guzek berriro plazan jartzea. Horretik egiten dugu eskolasak pasatzeko. Eta oso polita dira. Zuek etxean daukazue, materiala egurra mozteko, pintatzeko, hau dena prestatzeko, horrek esan nahi du, Aiora, bakoitza bakarra dela, ez da? Edo erreplikak egin daitezke? Bueno, a ber, ganera guk baiko guz jolas batzuk, gori, lehen nire aitzek esan deu, baserrikoa gara, orduen materiala be asko baserritik atatengu, iguale, dekogu arbol bat, eta... Urratz, txikin piezak eta urratzetatik nire, orduen pieza bat ez da izango bestien iguala, orduen... Eta ikusten dugunez, batetik agian saldu edo egingo dituzue? Pentsatzen dut edo ez? Momentuz ez dugu inoiz ez saldu, eskatu dozko ez eta oparitu dugu espillo bat. Eta Aioran esperantziz, Aiora jarraituko da unik azitako, ondala urte asko azitako proiektu edo, eta datorren urteari begira bai deko gule esperantziz, egiz izan, boluetan egoten garen nien, jente askok eta askok, esaten da, egin aldoztazu bat, umien urte betzitzea, eta ez da izan balak, eta nizan, gure hau zuen gotzu bat, zein guztetea atzu, eta karo, hainbeste dauzelez, piba deko guzein detzien. Bai. Eta, Aiora, erraza da aita eta amarekin lan egitea? Bueno, a ver, hori egiz esan da nik beti ikusiote txikitzetik hau etxien eta beti aukidot. Orduen ez dakit zer dan bizitza bat hau aukibarik. Orduen, karon, hasi eran nire aitzitzeaz izan, beba eitzen jolasak, nire aitak lagundutzen berari eitzen, adibeskuna bat nire txikitzen eitzen nien, gero nire aitaz izan proiektu honegaz, da hoin ni jarraitu dut. Orduen, bai, txikitatik beti joan izen gara, Frantza aldetik Europatik eta festivaletara, jolasen festivaletara, artizauekin hitz egiten eta bar, eta ideia berriek hartzen,
eta izen da azkenean bola bat, handitu de, eta, bueno. Eta hori nau. Eta hori jarraipena da, hori Ni gustura nau, azkenien, betikoa izen da etxekoa, hori nau da, ondo. Bi jolas ekarri izkiguzu, ikusiko ditugu, eta jolastu gaitezke? Bai ez? Goazen, altxeteko gara, eta ikusiko dugu, ja. Nondik hasiko gara, hemen eskubitik, ezkerretik, nahi duzuena? Hemen txe? Bai, hau topa arabako, zerean, topa arabako ardagoa fomentatzeko edo, ezagozkoen asmatzeko 15 jolas, horren inguruen. Eta horren, horietariko bat, hau asmatu naben komei artean, eta hau izatez petakoz bat da, eta helburu da, beste petakoa direz hemen moio batekin, baina hau da helburu da, bola guztiak sartzea, barriketan eta horren jolasten dugu, petakoz bat izango da. Bai. Hau ezagutzen dugu, bai. Ezagutzen dugu. Pixka probatu dezaket? Bai. Bai, ez da? Bai, ez esaten dira. Ea, helburua da, opa. Bai, bola horrek hemen jartzea. Bai, hor jartzea. Bal jarri dozu, bai. Hori ongi dago? Bai, hori. Orduan ja irabazten hasi naiz? Bai. Hori izatu beharko litzateke hor, beste bat. Edo horretan. Ahí ba, oain bestea moitu dut. Ea rain dut. Kau, eta gero bat baino gehiago euki... Ja. Claro, banamaran enbidien. Banamaran inberda. Hoiz esan proiektu bet, eta bueno, zimaz. Bueno, hau beti gustatzen da. Oso simplea da. Hau beti gustatzen da. Hau denok ezagutzen dugu eta beti gustatzen da. Hombre, ja gauz, oin ditu gopitxoet familientzako jolazak. Eta hau? Intergenerazionala. Hau izatez da, hemen neurriko bolak ipinten direz. Hau ere matxarekin ikusten dut, ezta? Bai, hau inaben, bize direz proiektu berdinekoek, eta hau da jartzea bola bat hemen, zuke altzatzen dozu, eta helburu da, izango zen metafora bat. Osa, nik hartzen dut, matza, horren jartzot hemen, eta eroaten dut nora eta bodegara. Bodegara, ja? Neuke, bolak, eta handizartu. Aiora, zu zer moz moldatzen zara? Ni txartu. Bai, txartu? Honetan justu, bai, Ea? Hau oso zaila da, Zule nahiko ongi ikusten dute, Luis? Bueno, plazaratu baina gina, zubak izo zema biderez frogatu behar dan etzea. Pillo bat, orduen ja azkenean, bideo moden edo zenien, Lasake honen bere honek ja badeko, traia asko deko honek. Iepa. Oso ongi, hasi naiz, Bueno, beste aukera bat badago. Zer da, undiagoa ala txikiagoa errexago? Ez, txikize errezago da, zehandize, hemen pasetako, bajatuen bizutopera. Ostantzene, oiko pat, joten dau. Dredera, da, holan, justo pasetako. Azkeneko aukera, bai? Gau, pentsatzen dut hori gertatuko zaiola jendeari, ez da? Hasi eta gero ez du geratu nahiko, ez da? Ez que hori de, pike egiten direz. Eta askotan, boloetan, ikustu zu, umeak hemen holgetan, da gurasoek holan atzien begiratuten. Orden, karo, hartzen dugu mikrofona eta venga, animatu danok, eta hori intergenerazionala izateko, ez da? Bai. Dana parte hartzeko. Bai, hemen pixkat entrenatu beharra dago, bai. Entrenatu beharra dago. Oso, geixeriko gara berriz ere, bai? Ba, bueno, saiatu gara. Horrik usiot leku batean, sariren bat edo ere irabazia izan duzuela? Bai, han gu hori, arratzukoa gara, urdai bai dago bertan, eta horre egin dabe, hori, enpresa berrien edo gazteek asmatutako enpresa berrien alako lehiaketatxo bat, eta jora aldu zen finalera, 8 egon ziren finalean, eta berak ira zeiban. Oso ongi. Aiora, zuen etxean gabonetan, egu berritan eta aritzen zarete jolasetan? Bueno, bai. Depende, igual honik larran dize dire jartzeko etxe barruen, baina, bueno, badeko guztxikiagoak eta horrek bai, edo igual domeka baten etxien aspertute basauka, hori. Hor da jolasa. Bai. Luis, ze gustatuko litzaizuke etorkizunean jendeak esatea zure esku proiektuari buruz, etorkizuneko aurrek? Jo, hori de, proiektu hau maitasunen zein de dau, alientzitena kalitatzezko jolasak eta aitea, eta probete egitzea ikusten dugu, un mitxikik eta esan ibiltzen direzen horro holgetan, eta izatea guk propaganda edo, ipinten dugu jolasteko beste modu bat. Horreken gaur eguneko makinak eta baliogarra dire. Baina hau hor dauela. Eta apurtxu bet, pantaila baten aurrean, ez egoteko, badozela beste aukera batzu. Eta horretaz gogoratutie. Luis eta Aiora, zure esku oso jolas politak. Benetan eta lan handia dagor, esan duzuen bezala, maitasuna handiz eta pazientzia handiz eginak. Eskerrik asko etortzearren, eta ikusiko zaituztegu plazaz plaza eta jolastuko gara. Mila esker benetan. Eskerrik asko. Altxa, leko egin behar duguta. Eskerrik asko benetan.